Gaur egingo dugun platera oso ospetsua da. Ikusten da maiz jatetxe askotan. Eta izango da falafela. Bueno, hemen ditugu bi espezia. Hau da kominoa. Kominoa asko erabiltzen da Arabia sukaldaritzan, baita Andaluzian ere. Bakizue oso arabiar platera asko dituzte. Eta hemen dugun azia, hau da zilantroaren azia eta koriandro deitzen da. Honen zaporea da laranja usaino ezalakoa, nahi asko uzten zait. Orduan, lehengo gauza egingo duguna da indartzeko pixkat hauen, espezie hauen zaporea xigortuko ditugu. Pixkat xigortzen. Hortxe bertan, ez diarre behar, baina xigortu pixkat bai. Horrek indartuko du beraien zaporea. Eta usaina batez ere. Nahiko desente usaintzen duen, beraz itzal dezakegu sua. Bueno, orain ingo duguna da, txikituko dugu barazki eta hazi guztiak. Hortarako, botako ditugu haziak hemen, zilantro multzoa, osori, perrexila, berdin-berdina, gero hemen ditugu hiru baratxuri ale, eta tipul erdia. Eta azkenik, gatza pixkat. Horrexe. Orduan hau, txikituko dugu dena. Nik robot hontan txikituko dut. Bestela batidorarekin ere egin dezakezue. Kostatuko da pixka gehiago, baina egin dezakezue lasai asko. Orduan, sartuko dugu. Emango diogu 10 segundu. Itzaliko dugu, irekiko dugu. Eta ingo duguna da, etxiko dugu, ondo txikitzeko. Eta berriz, ez egitzen bat adizengo dugun, duguna da, dena txikitu. Ondo txikituta dago, jazta, orduan hemendikan ateako dugu. Hemen dugu barazkiak eta haziak txikituta, orduan hau erresa batuko dugu. Hora izango dugu, txikitu behar ditugu, txitxilio beratuak. Ontzi bertan botako dugu, beraz ez dugu garbitu. Orduan botako dugu hor, garbantuak, egingo dugu hola, erdia, itxiko dugu eta berriro martxan jarriko dugu, 30 segundu ikusiko dugu. Ikusiko dugu nola geratu den, hoi da, bueno, etxiko dugu pixkat, emango dugu berriz, baina, ez dakit, 5 segundu, bera txikitu baita. Eta jazta. Eta berdin-berdina ingo dugu gainontzekoarekin. Ustezue, dogatzen den, hola oso ondo. Eta gero, nahasketa ingo dugu. Bueno, hemen ditugu txitxirioak txikituak, gogoratu txitxirioak gordini daude, egosi gabe. Inoiz ez dira egosten, bakarrik beratuta daude. Hemen, bueno, proteína guztia hemen dago, eta hemen dugu
Parte berdea, hemen atziak, barazkiak, belarrak. Egingo duguna da, ondo nahastu. Berdeska geratu behar da. Eta probatu behar dugu, falta zaion gatza edo ez, ikustu dugu. Ikustu zuena geratzen den berdeska. Bale, goazen probatzia, dena da hon. Gat pixka atzaio. Eta berriro nahastuko dugu eta jazta. Badegu ja, falafel masa prestauta. Ze falta zaigu? Forma ematia eta frijitzea. Labean ere egin ditzazkezue. Jartzen duzue plaka baten, labea 180 gradutara, tanta bat olio gainetikan eta sartzen duzue labera, hogei bat minutu. Baina hobe geratzen dira frejitxuak. Hore daukagu platertxo bat, hartzen dugu masa eta zapaldu gabe, ez da oso kompakto geratu behar. Airea ere sartu behar da. Barrun egiten ditugu pastillak, holako pastillak. Txitxirioak txikituta daude, baino ez gehiegi. Gero kurgentea geratzeko. Bueno, baitugu hiru, honekin nahiko izango dugu. Bueno, ja hemen dugu olioa beroa, eta botako dut zatitxo bat ikusteko. Ja frigitzen nahi da, ondo dago. Igoko da berehala, oso ondo dago. Orduan, gehituko ditugu falafelak. Sua ez da oso fuerte egon behar, 10 zenbaki badituzue, 8, 7, ondo. Eta utziko dugu frigitzen. Jende asko pentsatzen du falafela dagoela errebozatua, baino ez. Da txitxirioa berak egiten du karraskari hori. Bueno, ze ikustea berna dagoen beste aldetikan. Bueno, buelta emango dugu. Ja, kolore hartzen ari da. Egoke du pixkat, orain. Ja, barrutikan leina daude eta orain kolore hartzeko. Bueno, eta ja, aterako ditugu. Ikusi, ze politxak geratu diren. Paperara aterako dugu. Eta orain goazen aurkeztia. Eta hor duzue falafela frijitua eta salsa pikantearekin.